Benetan ederra, eta zein azken pasatzen den denbora gustora gauderen. Noren txanda da orain? Bukatzeko zegarren mailakoak ditugu, eta seguru gaude zerbait ikusgarria prestatuko dutela guretzat. Seguru badakigu joetake aritu dela izaiatzen, eta oso ondo pasa omen dute gaine. Zer da prestatu dutena, aldakizu? Bai, eza misioarekin datoz, beraiei utziko digutxan data hobeto azalduko digute. Aurrera, azaitezela eta txalo bero bat hauentzat ere. Kaixo, zer modu zaude? Ni ondo eta zuek? Gaur errekaldetik etorri gara antzerkiak egiteko gogoarekin. Aktore eta dantzari batzuk ekarri ditugu, espero zuen gustokoak izatea. Txalo bero bat, aurrera bat! Urgain, tokian tokikoa. Urgain, tokian tokikoa. Baina, zer da hau? Astronauta hau, dena zikin uste dute. Beti egon bat daizaien atzetik. Berriz ere atzo gauan dena hankasgora gutxi zenuten. Esan zuen tripulazioari birziklatzeko. Barkatu, atzo festa txiki bat eduki genuen espaziontzian eta... Bueno, tira, ez berritu, gu jasoko guztia. Hori da, utzi laguntzen. Ez, zuek zuen tripulazioa zaindu behar duzue. Ez duzue zertarako balio. Bale, tripulazioa batu egingo dugu arazoenekin amaitzeko. Tripulazioa, etorri guztiok barrura. Zer gertatzen da? Goizeko 8:23 minutu dira. 6 ordu lotan egon gara eta bakarrik eta gure gorputzak 8 ordu behar ditu gutxienez ondo deskantzatzeko. Ez larritu motel, egun batetik ez zaizu ezer gertatuko. Hemen? Norbait falta da. Bai, egia da, nor falta da. Baina, Rob, non utzi duzu zure ingenieria? Ez da etortzeko orantxe bertan. Nada nagoela, museo. Zeri begira zaude? Baion bere bilarentxe bertan? Vale, ados. Kontuz begira, zerbait hurbiltzen da hegoaldetik. Nola? Zer izango da? Batzakit, begira. Oinakin ez da horrelakorik inoiz ikusi. Ez, ikaragarria. Baina zer da iskanbila hau? Nola esan duzu iskanbila? Etorri alperari, ikusiko duzu. Lasai! Ikertu beharko dugu zer den orkatzen larren gauza handi hori. Gero eta hurbileko daude. Ea, utzi ikusten. Aiba, holako espazioantzirik ez dut inoiz ikusi. 10 metro inguru lortuko du, eta gero eta azkarrera dator. Kantuz!
Beldurtuta daudela dirudi. Geldi! Bai, geldi! Nortzuk zarete? Zertara etorri zarete? Tximizan lanetatik etorri gara! Eta ez dugu borroka nahi! Zergatik etorri zarete hain eskar gure pazientziaren atzetik. Esnatu nauzue! Hori, beldurtu gaituzue. Barkatu baina laguntza bila gatoz, euskara arriskutsua. Horrelako moztua beti gaiztoak izaten dira. Laguntza etorri gara! Zer behar duzu, ez espaziontzi bat edo? Ez, kome planetan gerra badago eta hortik iesi hona etorri gara. Ixajoa. Zer behar duzu eba? Ez da pentsatu ere! Espazentzia beteta dago. Hemen ez da inor gehiago sartzen! Hori da, zure espazentze gelditu. Zer inklusi, baina gure izan bizima Zaitu! Etorri gurekin batera da. Bai. Lagundu bezaituztegu. Itxaron! Gurekin etortzeko gure pazientzia garbitzen lagundu beharko didazuen. Bai, plastiko teoria, dinera. Bai, itxarazue, garbi
Ba, etorri. Baina, zer momentu dituzten, hostia, zer sozio. Ez kexatu, bestela espazioetik botako zituzten. Barkatu, ez dugu ez ikurren. Begira, hemendik adoien mendiko zelaia ikusten da. Ez duzu lertzen, futbol talde baten izena da, eta hori da bere zelaia. Eskerrik asko. Bueno, oinatiko leku gehiago erakutsi beharko dizkiegu, ezta? Hori da, egian txoko desberdinak ikustera joango gara. Baina, ederto. Begira, hau oinatiko plaza da, hemen jende asko joaten da. Gure planetako plaza baten antza dauka, zelako ditzumen. Plazatik hurbil gure gotorlekua dago. Gure gotorlekuan, oinatiko institutu da, eta bertan babestuta sentitzen gara. Espero dugu zuek bertan ere babestuta sentitzen. Eta zer egingo dugu gotorleku horretan? Gauza asko ikasiko dituzu planeta honetan bizitzeko beharrezkoak direnak. Jarraitu egingo dugu. Oinatiko tabernak ezagunak dira batez ere hemengo pintxoen batik. Zer dira pintxoa? Hori, zer dira? Probatu nahi dituzue? Bai, mesedez. Mota askotako pintxo daude. Adibidez... Tortillak, kroketak, txoripanak eta abar. Gozia sartu zain. Ba, etorri gure festera, han pintxo asko egongo dira. Ikusiko dugu euskintzan gabe. Ba, etorri gurekin. Goazen, beldurri gabe. Edertu goazen. Bueno, puntxa ukatzen ari da, hau da, botoia sakatzeko. Ulertzen diazu, botoi hau bai, botoi hau ez, bestela hemen geritzezera, Ulertu diazu, puntxa ukatzen ari da, botoia hau ez, da, sakatu. Behar, bale? Ado? Venga, oain errepikatu diazu. Zer, aian burut, bale? Aian burut, me katxino borreta, ez diazu ulertu ezer. Zer sakatu behar duzu. Aian burut, bale? Aian burut, ez diazu ezer ulertzen urte osoan hemen eta zertaz ez dela du. Zer sakatu behar duzu? Ez, ba,